Arrantxiko lagun agurgarriak. Agur bero bat ekitaldi honetara etorri zareten guztioi. Pozgarria da niretzat aspaldiko lagunak hemen ikustea, baina pozgarria da ere Bilduko lagun berriak hemen ikustea bereziki. Guztioi agur bero bat. Bildu gara bildun, ilusio berberaz personak eta indarrak jatorrizko tradiziotik etorritakoak, baina berdin diot asmo berberarekin. Eta lau helburu, edo lau ilusio bereziki baditugu. Bat, bakea, elkar bizitza, giza eskubideak, pertsona guztientzat eta leku guztientzat herri honetan. Bi, gizarte zuzenago bat egitea batez ere behar zuenentzat. Hirugarrena, aukera guztien berdintasuna bermatzea, aukera politika guztiak bermatzea. Orain arte dakizutenez, marginatu egin dute herri honetako zati garrantzitsu bat, gero trampak egiteko erakundeetan eta gehiengo artifizialak egiteko. Hori bukatuko da maiatzaren 22-an. Baina horregatik ez garrantzitsua ez den gauza bat. Egin dugu indar politiko bat, abertzale, soberanista, aurrerakoia, eta orain azkenengo 30 urteotan gertatu den aldaketarik garrantzitsuena, Bilduri esker herri honek lortuko du justu hauteskunde hauetan.